aurtengoa da 24. edizioa, 24. urtez jokatzen dela Bizkaiko kluben arteko txapelketa, eta egi esan oso pozik, maila guztietan eta modalitate guztietan partaidetza gorantz egiten dabil. Orduan, guk Bizkaiko Pelota Federakuntza moduen pozik gauz aurtengo txapelketagaz. Gernikan jokatuko dugu 22 azpiko mailako partidua eskuz binaka, eta gero jarraian nagusien mailako finala. Hortxe 22 azpiko mailako partiduen jokatuko dute Jurreta Lemoaren aurka, eta bestetik nagusien mailan Adizkide, Galdakako kluba, Berriotxoaren aurka, Elorrioko klubaren aurka. Zazpiretan dekogu material aukeraketa, da gero zazpitardietan hasten dire sub-22 pentsetan dut, da gero gu 8 aldera gu jokatuko dugu. Ondo, ja bigarren urte batera jokatzen dugula, aurrek urtean irabazin gendun, da aurten barriro irabazin dugun. Etxen gara sasoian, egia esan, Kepa oso ondo dabil, da nire bai nahiko polito nabil, da ondo, finalak sasoi honean arbaten dauzku. Ander aski ezaguna da eta berak indar asko deko eta errematean oso artista da Kermanek ez daue pelota asko galtzen, ez da. Da ikusten dut partido gogorra eta orekatua, normalean orekatua. Eurepe fuerte dabiz, da hori ez dutzu esan, así que... Eurepe ondo dabiz, eurek eratu dire lehenengo, así que eure dire favoritoak eta gu saiatuko gara irabazten. Txapelketa gogorra egiten da, azkenien 12 partido dire 2 hilabete eta pikuko txapelketa bat, da txapelketa bat ondo hasten dozuna, aldozu lesio batekin ero eskutatik flojo amaitu, da hasierako lanak amaian ez dutxu esertarako balio. Ez behintzat irabazten dauenak kostata irabazi daiala. Holan jenta begustora geldituteko partidogaz. Azkenean bakoitzak ondo jolaztea eta albada irabaztea. Hori da helburu, así que, a ver. Final horrek aukeratu dugu telebistatik emateko, bertan badirelako gaur egun Bizkaia mailan dauden pelotari onenak eta etorkizun handiko pilotariak. Eta gero bestetik, larun batean ja Armintzan jokatuko dira Palako 2 finalak, Paleta Larruzko 2 finalak, nagusien mailakoak biak. Bizkaiko kluben arteko txapelketan hasten dira 15-16 urtegaz, kadete mailatik nagusien mailara. Hau da, kadetea, juvenilak, 22 azpikoak eta nagusien mailako pelotariak. Baina nagusien mailan ere egoten dira hor maila ezberdinak. 3. maila, 2. maila eta lehenengo maila. Eta hori ematen da modalitate guztietan. Modalitate guztiak esaten dugu zenean dira trinketeak, pala, sexta punta, eskuz, frontenis, paleta goma, paleta larroa, denetarik, modalitate guztiak. Trinketeko modalitatea aipatuko genduke, ze aurten horbe bai, bastakit, 120ko gorakada bat izan da partaidetzan. Orduen, gu gure aldetik oso pozik. Bizkaian daukagu trinketea, daukagu Abadiñon, daukagu bat, beste bat Lekeition eta beste bat Getxon eta azkenengo trinketea egindana hemen Miribilan. Hemen dago eskerparetako frontoia, baina goikaldean badago trinkete bat bai. Momentu honetan eskuzkoak erantzun hobeagoa izaten du ikusleen aldetik. Baina egia da sexta puntak ere badaukala bere tiroia eta sexta puntan ere ikusleak hurbiltzen dira. Asteburu honetan ere Durangora ziurrenik ikusle asko hurbilduko direla fronteira, sexta puntako partiduak ikustera, jaialdea ikustera, eta hemen Bizkaian egia da palara zaletasun handie dagoela, eta Armintzan seguruenik frontoia bete ingo dela, seguruenik. Eta Gernikan uste dugu betetuko dugula. Uste dugu naiz eta afizionatu mailako partiduak izan, hor ikusleen aldetik erantzun ona izaten da,
jarraitasun bat dagoelako txapelketa guztian zehar eta finalak izan da, beste interes bat sortzen da.